Kaixo lagun, zer moduz? Ni 2013 urtean jaio den neska jator eta Leiban naiz. Guk ikusten genuen ikastola eredu bezala, ikastolak bere osotasunan badutela nazio ikuspegi bat. Iparraldeko ikasleak eta gure ikastolakin tengo genuen ditula ekintza ezberdinak. 2016an egin genuen lehenengo elkartzea. Harremana sortu genuen, gutunekin, marrazkiekin. Administratiboak diren mugaiek puskatzeko gogoekin, gurasoen elkarlana edo elkar ezagutza, aurren ere bai, ikaslen ere bai. Ez, ni beti izan naiz hegoaldean frantsesa eta iparraldean espainola. Beti dokatu izan zaigu hori. Gogoan dut, nola, Mirenen gutunak iritsi dira eta bakoitzak bere gutuna nola hartzen zuen eta bere bikotearena eta elkarrekin korrika egitea Hendaian, etxeetara joatea, batzuk horretakoak ona. Muga esaten zaion honetan, jendea pasatzen da eta ez da zer ikusten, baina ikuste bai iten dula, Ibaiak kasu honetan, iten du bai lotura eta baita banaketa funtzio ere. Esan Ibaiak banatzen gaitu, baina Ibaiak lotzen gaitu bai. Ikuste hori bai dela, justo uraren gainean, justo biziaren gainean, banatu eta elkartzen gaitenaren gainean, egia da hori. Bizirik dagoen proiektua da eta bizirik jarraitza espero dugu Ibaiko eta itsasoko ura bezalaxe. Ura bere bidean eta ikastolak beren bidean, zubiak eraikiz.